gauza pilo bat oinetik ez da eskinak, jakin ditut, kuriosia dez nola funtzionatzen guen, zertako dian, zer karteratze, zer muguta ibitzean, zer falta guen. Bueno, ba, topaketa horrein helburua da, hori, hitzak ez dagoen moduan, ba, topaikia, ez? Elkar topaikia, elkar eukitzia, eta elkarrekin egoteko espazio bat izatia. Edozein ekintza edo inunean, oinati herrixak erantzun honen emun dau beti. Eta alde hortatik nik uste dut bat gariela. Hauzo lana, elkarrekin lan egitea. Esaten bozu, honen beharra dakot, ba, jentia torri egiten da. Zer, gero eta herri aktiboa, herri bizitzaua da, eta nik uste dut herri zientzat oso importantia dela. Oso esteptikoa. Ondo ikusten dut, eta torren naiz, azkenean parte hartzeko eta alduan aportatzeko, eta espero ez erbutxe. Eta horik oinati, nik beti izaten dut, ekintza puntualetako jende pilo bat duten da beti dispuesto eskibo bat atzeko. Behar bada, ez dagoen hainbeste jente da, apatira dekarro. Baina, errelebo falta bai ikusten da, eta gero eta kompromeso gutxi duela. Eta gero eta individualista hua gara. Necesitamos fortalecer el tejido social de forma autónoma, pero también impulsar la dimensión comunitaria de nuestros servicios públicos. Y encontrar puentes y tejer puentes entre la institución y el tejido social, generando vínculos y mecanismos de relación público-social. Zeratik, bueno, uste dugulako, aman komunian ikendan edo zer, banaka edo bakoitza bere aldetik ikendana baino hobia dela. Pentsatzen ebena baino dinamikoa hua, eta zeratik ez, aberatxaua, ez? Jo, ni gelitu nahi zaharritxuta, zeme gauza egiten du. Poz, sentsazio batekin, badaola jendia mugitzeko, badaola saretzeko gogoa, elkarrezagutzeko eta elkarlaneako, azkenean herritik herrirako sortzeko. Udalitzen aldetik, nik ustot, era ontako gauzak inbidiala, eta bere lanan nik ustela lagundu. Lagundu arlo baten, ez ekonomikoki bakarrik, baizik eta ezagutza. Eta gero beste batzu entzun dabe baita, agian geixo balora egiten dabe baita bestien elkartiak eta beste batzu beste gauza egiten dauen. Eta esan dakoa, ez daukagu bide horria idatzita, baina ez goaz nora ezean, badakigu nora heldu nahi dugun, eta bide hori alik eta jende gehien erakin batera egiteko goguakin edo gaude orduan, ikusiko dugu zer emango duen, baina ez da honetan bakarri geratuko, hori seguro.